Irati Gorostia Agirretxe naiz eta zinean eta artean aritzen naiz. Eta hemen Tabakaleran aurkezten dut Arkoiris 82 erakusketa. Bertan jasotzen dira pieza batzuk daukatela abiapuntu bezala azken urteetan garatu den ikerketa eta sorkuntza prozesu luze bat. Eta ikerketa hori bada 80. hamarkadan Nafarroan, Ultzamako baiaran, Lizaso herrian egon zen Arkoiris komunitatea. Bertatik milaka pertsona pasa ziren, bereziki bertan eskaintzen ziren ikastaroetan parte hartzera. Proiektu desberdinak garatu ditut, haien artean Aro Berria pelikula. Erakusketa honetan erakutsiko diren piezak erakusten dute Aro Berria pelikulako rodajean filmatu genituen material desberdin batzuk, eta gehienak ez daude pelikulan, pelikulatik kanpo geratu ziren material batzuk. Eta material horiek zentratzen dira bereziki Arkoiris komunitatean, 80. hamarkadako komunitate honetan eskaintzen ziren ikastaroetan. Ikastaro horietan nolabait jende talde handiak sartzen ziren egoera katartikoetan. Eta pelikularen oinarri bat bada pentsatzea pixkat nondik zetorren behar hori edo bilaketa hori, pertsona horiek zerk erakarri zituen komunitate honetara eta praktika hauetara garai historiko horretan. Oso importantea da niretzat garai historiko, kontekstu historiko hori, transizioa bezala ezagutzen dugun garai hori, bai estatu mailan eta bereziki Euskal Herrian ze gertatzen ari zen hor gizartean. Azken finean, pelikularen sorkuntza izan da prozesua, zeinetan lan egin dugun dokumentu askorekin, artxiboko material askorekin, eta ikerketa horretan bilatzen joan naizen materialarekin, eta baita ere garai horretan gazteak izan zirenekin edo prozesu honen protagonistak izan zirenekin. Eta izan da, nolabait material horiek aktibatzeko edo dokumentu horiek nolabait gorpuzteko prozesu bat, pelikularen sorkuntza bera. Eta hemen erakusketan ikusten diren materialak abiatzen dira ikastaro horietan erabiltzen ziren tekniketatik, eta teknika horiekin eta lantalde handi batekin eta aktore talde batekin erabili ditugu teknika horiek. Orduan badauka asko bizipenarena, ez bakarrik, alde batetik badago errepresentazio ariketa bat, eta badago dispositibo bat oso fikzionala, eramaten gaituena garai horretara, eta badago jantzietatik eta orrazkeretatik eta artetik horrariketa bat, errepresentazio ariketa bat egiteko. Eta beti oso presente daude baita ere nola egiten ziren teknika hori garai harretan, eta baino bestetik oso presente dago esperientzia horretan parte hartu zuten pertsonen bibentzia bat baita ere. Ze sentitu zuten beraiek, edo esango nuke ze sentitu genuen lantalde osoak, beraien bitartez, material guzti hori gorpuzterakoan. Nik Arkoiris komunitatea deskubritu nuen nire gurasoen bitartez. Beraiek handik pasa zirelako, ikastaro desberdinetan parte hartu zutelako eta baitarean bizitzen egon zirelako, ni jaio baino lehen. Eta momentu batean bereziki nire eskuetara iritsi zen liburu bat, eta bertan ikusi nituen argazkiak, ikusi nituen irudi batzuk, Arkoirisen egiten ziren kursetako irudiak hain zuzen. Eta arreta ditu zidaten. Ze 80. hamarkadako, ni 80. hamarkadaren bukaeran jaio nintzen, eta nire iruditeria, garai horretakoa oso lotuta zegoen industriaren dekadentziarekin, eta borroka armatuarekin, eta Euskal Herrian, nolabait hori zen nire buruan zegoena, nire gurasoak ere bazetozen langile mugimendutik, eta hori neukan askoz ere presenteago, eta batean ikusi nituenean irudi hauek, ikusi nituenean gorputz guzti horiek, dantzan, biluzik, izerditan, horrek arreta ditu zidan, ikutu zian hor leku batetan
ez dakit, asko mugitu ninduen, segurazki oraindikan ondo ulertzen ez dudan arrazoiren batengatik, eta hor abiatu zen ikerketa, hori gertatu zen duela 10 urte, baino gehiagoa, eta hor hasi nintzen kuriositate horretatik beraiekin elkarrizketetan, galdezka, eta baita ere komunitatetik pasa ziren eta han bizi izan ziren beste pertsona askorekin, direnak baita ere lagunak eta familiaren lagunak, eta hor hasi zen guztia. Egia esan, proiektuaren hasieran egin nuen egonaldi bat Uharte Zentroan, Nafarroan, eta hor ja hasi nintzen material batzuk erakusten, orain erakusketan ere badaude Arkoiris komunitatean sortzen zituzten publikazioak eta artxiboko materiala, eta artxiboko material horrekin darama denbora asko lanean. Eta esango nuke hasieran, nik arte ederrak ikasi nuen, osake hortik nator baita ere, eta bai, igual nire lehenengo hasierako ikerketa horretan, oraindik ez nekienean ze forma hartuko zuen ikerketak, bai ikusten niola potentziala justo erakusketa formatuan edo bideo instalazio formatuan zerbait egiteko. Osake, iruditzen zait nahiko, zentzua daukala edo nahiko naturala izan dela, ez? Azkenean formatu honetan ere proiektua aurkeztea. Nik duela urtebete rodatu nuen Aro Berria pelikula, eta udazkenean egon nintzen montatzen Bartzelonan, eta pelikula montatzen ari nintzen bitartean, iritsi zitzaidan Tabakaleratik gonbidapena erakusketa bat egiteko, eta poza handiz jaso nuen, besteak beste, baina montaje prozesu horretan murgildutan egoelako eta geneukalako material asko, bereziki ikastaro hauek irudikatzen dituen materiala, eta bagenekien guztia pelikulan ez dela sartuko, baina niretzat bada material oso kutxuna, asko gustatzen zaidan material bat, eta ikusten nion potentziala bideo-instalazio formato batetan baita ere montatzeko, ez? Pantaila desberdinekin eta bar. Orduan, iruditzen zitzaidan oso egokia zela materialarentzat, eta gero baita ere hori oso aukera ona baita ere beste bizitza bat emateko material horri. Ikerketa horren prozesuan beste proiektuak ere beste sorkuntza lanak sortu dira, besteak beste labur batzuk, pelikula labur batzuk oso lotuta daudenak baita ere proiektu berdinarekin. San Simon 72, Mirari Etxabarrirekin zuzendu nuen labur dokumentala, eta Contadores, badela fikziozko labur bat, eta Aro Berria pelikulan badago nolaiteko remake bat Contadoresena. Contadores egin genuenean, ari ginen entsaiatzen lan metodologiak eta pixkan nola egin nahi genuen Aro Berria. Eta, labur hauek ikusteko aukera ere egongo da Tabakaleran, erakusketari lotuta eskainiko duen programan, baita ere kontatutako zinema bat egingo dugu, Aro Berriarekin lotuta, pelikula aretoetan egongo da azaroaren 28-tik aurrera, orduan aretoetan dagoen bitartean egingo dugu kontatutako zinema hori, eta egongo da hezkuntzako programa ere bai, eta beste jarduera batzuk erakusketaren inguruan. Eta ikerketa hau nik esango nuke hemen bukatzen dela ziur nago, ze beti horrela izaten da, gauza asko etorriko zaizkidala orain, ez? Pelikula eta erakusketa pixkat kaleratzen direnean. Orduan uste dut orain izango dela jasotzeko momentua, eta nor daki, ze ireki alden hor, baina, printzipioz, bai niretzat pelikula eta erakusketa hau eta prozesu honen parte hau badirela itxiera bat emateko modua prozesu guzti honi. Tabakalera iriki zenetik egia esan asko ibili naiz hemen. Nire lehenengo pelikula Pasaia bitartean pelikula dokumentalaren work in progress bat hemen aurkeztu zen, eta orain ikusiko da Pasaia bitartean berriro programatuko da, osea, 10 urteren bueltan, oso polita atzera begiratzea eta egia esan oso garrantzitsua izan da Tabakalerak eman didan lekua, ez? Nire prozesuan sortzaile bezala. Eta proiektu honekin nokan egon nintzen, duela 5 urte horrela. Gero ikusmira berriak
programan baita ere, orduan bai, oso polita baita ere orain pelikula hemen Donostian aurkeztea, zinemaldian eta erakusketa eta bakarren aukitzea nolabait prozesu horren itxiera bezala. Eta pelikula New Directorsen zinemaldian aurkeztea oso pozgarria niretzat, eta lantalde osoarentzat, uste dugu dela oso leku egokia pelikularentzat eta oso emozionantea izango dela estreinaldi hori kursalean eta egongo dela energia oso berezi bat, lantaldea bertan, eta baita ere prozesu honetan azken urteetan zehar modu desberdinetan proiektuaren parte izan diren pertsona asko, bai ikerketa prozesu horretan, pixkat komunitatetik pasa ziren pertsonak edo nolaiteko harreman pertsonal badaukatenak kontatzen diren gauzekin. Eta oro har uste dugu Euskal Herriko jendeari igual ere interesatu altzaiola modu berezi batean, olako gogoeta bat sortu alduelako edo hori espero dut nik, momentu historiko oso importante bati buruz, gure gizartean. Eta Noka eta Ikusmira Berriak bezalako programako oso garrantzitsuak izan dira benetan proiektu hau aurrera ateratzeko, ze azken finean uste dut asko zaintzen dituztela sortzaileak, eta ematen digutela kalitatezko denbora eta baita ere arreta. Badaukagu hor industriako lantalde bat gure zerbitzura, eta benetan nik Ikusmira Berriaken ezagutu ditudan tutoreak egon dira hor gero ere, nolabait ni laguntzeko prest, eta izan da, alde batetik hori eman dit aukera denbora eukitzeko, ze azkenean baliabide materialak ematen dizkizu, eta baita ere hori, babes hori, eta izan da kriston aukera. Eske hasiera batean, gero ja ekoizpen prozesuan, finantziazioa sartzen denean eta bar, beste gauza da, baina hasiera batean zaudenean sortzaile bezala oraindik ez dakizula norekin ekoiztuko duzun ere proiektu bat oso garrantzitsua dira olako egiturak, besteko eta laguntzeko, ze bestela oso zaila da, ze beste gauzetan lanean zauden bitartean, aurkitzen dituzun tarteetan hasi behar zara hori idazten, pixkate proiektuari forma ematen, eta benetan da bultza handia. Eta begi bistakoa da, nik uste dute normalean bertatik pasatzen diren proiektuek gero lortzen dutela gauzatzea, ez dela gutxi, ze zaila da. Eske benetan bultza da, ez daude asko olakoak. Beste residentziak eta badaude igual tutoriak eta olako gauza, baina eske azkenean baliabide material horiek ematen dituena eske oso garrantzitsua dira. Ez baldin badaukazu denbora lan egiteko zure pelikulan oso zaila da aurrera ateratzea, bai.